Kaixo, ongetorri jakindunera. Gaurko bideoan inekuazio sistema bat erabiliko dugu problema bat ebazteko. Problema honetan askatzen digutena da zenbaki oso bat asmatzea. Eta zenbaki oso hori asmatzeko pista batzuk ematen dizkigute, bai? Eta zeintzuk dira pista horiek. Esaten digute zenbaki oso baten herena, bere aurretik dagoenaren erdia baino txikiagoa da, eta aldi berean aurretik dagoenaren erdia hurrengoaren herena baino txikiagoa. Problema hauetan guztietan badakizue egin behar dugun lehenengo gauza da ezezaguna identifikatu. Eta kasu honetan nahiko argi dago gure ezezaguna zenbaki osoa dela, bai? Zenbaki oso bat dela, bilatzen ari garen zenbaki oso hori, beraz, zenbaki osoa izango da isa, bai? Orain apurka-apurka eta hau kontuan hartuta, joango gara itzultzen euskeratik matematikara, bai? Orduan, zenbaki oso baten herena, zenbaki osoa isa denez, zenbaki honen herena izango da isa zati 3, bere aurretik dagoenaren erdia baino txikiagoa da. Zein da isaren aurreko zenbakia? Izaken bat, ez da? Hartzen badugu zenbakia lerro zuzena eta kokatzen badugu adibidez 3 hemen, ez da nik galdetzen badizuet zein den zenbaki honen aurrekoa, esango didazue zalantza barik 2 dela, ezta? Eta hori lortzeko egin duzuena izan da zenbaki honi bat kendu. Beraz, era orokor batean esango dugu zenbaki baten aurrekoa izaken bat dela, bai? Beraz, jarrituko dugu irakurtzen. Bera aurretik dagoenaren erdia, aurretik dagoena izaken bat, aurretik dagoenaren erdia, zati 2, baino txikiagoa. Zein da txikiagoa? Zenbaki oso baten herena, bere aurretik dagoenaren erdia baino txikiagoa. Beraz, heren hau txikiagoa da, beste hau baino, bai? Jartzen dugu ikurra eta ja badaukagu gure lehenengo inekuazioa. Bigarren pista, bigarren zatia. Aldi berean, aurretik dagoenaren erdia, hemen erabili dugun logika jarraituta, aurrekoa ken bat bada, zelan izango da hurrengoa. Gehi bat, ez da? Beraz, esaten digute, aurretik dagoenaren erdia, aurretik dagoena hau da, eta honen erdia, zati 2, hurrengoaren, aurreratu naiz, aurretik dagoenaren erdia, aurretik dagoena da izaken bat, bai? Orain bai. Aurretik dagoenaren erdia, izaken bat, zati 2, hurrengoaren herena, hurrengoa zan isa gehi bat, herena, zati 3, baino txikiagoa da. Aurretik dagoena, hurrengoaren herena baino txikiagoa. Beraz, berri bere, ikurrau, bai? Gure bigarren inekuazioa lortu dugu eta ja badaukagu inekuazioen sistema. Gogoratu inekuazioen sistemak ebazteko egiten genuen zaila, alde batetik inekuazio bat ebatzi eta bestetik bestea. Orduan, hasiko gara lehenengoarekin, kopiatuko dut, bat, zati 2. Zer da egin behar dugun lehenengo gauza? Izendatzaileak kendu. Bai, kasu honetan izendatzaile bakoitzak atal osoan duenez eragina egingo duguna da, sin más, aldatu, bai? Ataletik aldatu. Hau da. 2 pasatuko dugu biderkatzen atal honetara eta 3 pasatuko dugu biderkatzen beste atalara. Bai? Beraz, zelan gedituko zaigu hau? 2 isa, txikiagoa baino, 3, parentesiak airekitzen ditut, bai, ze gogoratu honek eragin izango duela atal osoan, izaken bat. Bai? Horrein laburtzen dugu, 3 bider isa, 3 isa, 3 bider minus bat, minus 3, eta pasatuko ditugu isa guztiak atal batera eta koefiziente askeak
bestera, bai? Orduan, hemen gedituko zaigu gure 3 isa keen 2 isa, eta keen 3 isa hau pasatuko da beste atalera ikur positiboarekin, bai? Egiten dugu kalkulua, 3 isa keen 2 isa isa handiagoa baino 3, edo 3 txikiagoa baino isa, bai? Orduan, hau izango litzateke gure lehenengo ekuazioaren, inekuazioaren soluzioa, bai? Orduan, hau irudikatuko dugu zenbakien lerro zuzenean, bai? Ingo dugu hemen, esan dugu gure lehenengo inekuazioaren soluzioa dela 3 txikiagoa baino x. Hau da, isa guztiak 3 baino handiagoak dira. Orduan hemen 0 badago, 1, 2, hau 3 bada, lehenengo inekuazioaren jarriko duten behan, lehenengo inekuazioaren soluzioa grafikoan izango litzateke 3 kanpo eta hemendik plus infinitura. Bai? Bale. Egin dezagun orain bigarren inekuazioa. Kopiatuko dut hemen. Aurrekoan bezala, izendatzaileak atal osoan duten eragina, egingo dugun izango da, izendatzaileak zatitzen daudenaz, pasatu beste atalera biderkatzen. Bai, orduan, 3 pasatuko da ona biderkatzen, eta 2 beste atalera. Kalkulatzen dugu, 3 bider isa, 3 isa, 3 bider minus 1, minus 3, eta hemen 2 isa, gehi 2. Berriro, isa guztiak lehenengo atalera, eta zenbaki askeak edo koefiziente askeak bestera, bai? Hemen beraz gelditzen zaigu 3 isa keen 2 isa isa, eta hemen 2 gehi 3, 5, bai? Orduan, hau da gure bigarren inekuazioaren soluzioa. Irudikatuko dugu baita zenbakien lerro zuzenean, bai? Hemen izango dugu 4, hemen izango dugu 5. Kenduko dut hori. Eta zeintzuk dira inekuazio hau betetzen duten izaren balio guztiak? 5 baino txikiagoak direnak, bai? Beraz, 5 eta 5 kanpo, bai? Beraz, 5 baino txikiagoak diren guztiak, bai? Orduan, orain ja ditugu gure 2 inekuazioen soluzioak irudikatuta. Gogoratu, inekuazio sistema baten soluzioak zirela, 2 inekuazioen soluzioak amankomunean zuten zenbaki horiek, bai? Orduan, kasu honetan, zeintzuk dira amankomunean duten tarte hori? 3tik 5era, baina 3 eta 5 kanpo, bai? Beraz, zenbaki daude hemen, badidez? 3,1, 3,2, 4,9, bai? Baina 3 eta 5 kanpo. Orduan, zelan jakingo dugu zein den bilatzen ari garen zenbakia? Azken finean, bueltatzen bagara gure enuntziatura edo idatzi dugun leyendara, bai? Zenbaki oso bat izan behar dela ikusten dugu, beraz. Zein da 3 eta 5 artean dagoen zenbaki oso bakarra? 4. Orduan, zein da bilatzen ari garen zenbaki osoa? 4. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.